Markinarrez berbetan ezautzen hauen atzako ulertu neike, raro izelikela, baina jo, niri bintxantzate euskeriaz bejolazten bidala pixkat eta jakinen bidala, bai, markinarra nada, markinarrez eitxoet batzutan, baina batua behin neike, eta euskera anak politxe diz, biguz eta onargarri xe diz. Betianik eukizot argi kasetaritza nahi nebala ikesi, edo komunikazioan arlotik nahi nebala junbeintzet, eta egixeak podcast gintzian ez sekulu nebala pentsau. Osa hori izazela pixka holan etorri zan, eta nik jaso ineban, eta gero gogotzu hartu mendun hori bideoi, baina argi neukena da bai kasetaritzen nahi nebala izan, eta hori aspalditxik. Gero kasetaritzean arlun beti gustau izate pixkatana, irrati, telebista, prentza, ezerren eban holan deskartetan. Orduan, bai, hori behintzet argi. Egixe da, kasualidadez, bai karrerako praktikak eta bai masterreko praktikak bisek izan izela irratixen. Ez dakit kasualidade dan, edo bizitzik eruna ben, edo nik bideratu goten bebai pixkat, suposatzen dana izan dela, baina bai, irratirutz unitzen eta irratixen, hasi ginen bekadun Aitziber Grados Oian Alonso tani, karreratik ezautzen ebala Aitziber eta Oian masterren ezautu neban, eta hirurogei sortuakun hori aukeri, ze gaztean praktiketan hasita gero, ordu bigatu zin libre domeketan, eta esaskuen neskak animetasarie programa bat eitxa, eta guk esan ondun bole. Eta hor okurri dakun podcast bat eitxi. Ez dakit zelan, ez dakit zela eitxi, baina podcasta nahi genuen, eta ondo urteakun. Ena segundu proposatuzkoen podcast bat izeti nik bentsat gure idei izezala. Gure izaskuela, bi ordu dukezuez nahi zuen aitzeko. Hein irrati programa bat, kontau nahi zuena, hein nahi zuena, zuen estilora. Guk aurretik astean eitxe gendun sekzio bat Aitziberek eta nik deitzesana juergi. Eta kontetan gendu zen juergako anekdotak eta juergako holan gauza barregarrixek. Eta pixkat, hildo hortatik edo antzerako esentzixin mantentzen, pentsau gendun benetan zabiz. Eta, ikusitxe bi orduko tartizala, esan gendun, bi ordutan gauza asko esalik ez. Guazen ekarta gonbidatu bat, guazen elkarrizketatza, eta guazen gonbidatu horri aldanik eta mamin geixen atata, sekzio diferentik eitxa, eta hola nasi ginen. Eta arrozalidea ziratik sortu gendun. Benetan zabiz usatzen dabe hiru pertsonak. Aitziber Grados, Oian Alonso eta ni. Aitzita ni arduretzega, aurkeztu itxogu programi, baina arduretzega bebai gidoiaz, eta gonbidatu pentsetiaz, hori hirurok, baina batez behitzea ni. Gonbidatu pentsetiaz, idaztiaz, sarrerak idatzi, pixkat izango litzake erredaktore, gidoilari, zuzendari eta aurkezle biderra, pixkat etxogu ze gure proiektu da, gure unbida, benetan zabiz. Eta Oian era community managerra, Oianek bideu, audixu, sare sozialak, iruto itxu, berak itxutxu sare sozialetako korteanak, iruditen isadana, benetan zabizen logu, kolorik, hori da noi, Oianei eskerra. Erixe da Oianek papel oso importante bat eukidabela benetan zabizen, ze guk beti zatogu, benetan zabizen litzakela ezer izango, sare sozialetan eukidaben bumbo danagaitxik espalitz. Eta hori da Oianei eskerra. Nitzako orokorine kasetari izetik, eta zuepe, seguru holan pentseto zuela, edozein biertoketa atzenai nitzako guaixena da jentiaz konektau bizule. Osa, atzenin edozein gauza ondo urtetako, elkarrezketa bat ondo urtetako, programa bat ondo urtetako, notizia bat ondo idazteko, jentiaz konektau bizu. Empatizan bizu, ulertu bizu hori jentioi, pertsona izen biza, eta interesan bihatzu. Ez dakit egixela antzerako gauza kontuten eukibidizela eta antzerako ezaugarrixek eskatzu itxuzela bai bider batak eta bestik. Bixetan eskatzen dago, igual improvisazioi intereseti bat ez behiguel eitzen zauzen hori behi gerritzen da. Eta egixan beti pentsa dutela edozin pertsona elkarrezketatzen zau bezala, beraz berretan zau bezala, ez batzu interesetan igerritzen da hori grilluoi. Eta pasiotik eitzen bozu be bai. Orduan, nik esango neuke, bai bat eta bai bestik, pasioi eukitzen bozu, ondo urtengo batzule. Aitzita Oiane lagunedi, gaur egun. Osea, hasieratik eukiren duen filin egur hartin nintzela, baina egixe da, gainera, beti izatugu aitzik edanik, alkarraz eitxogu bierra, baina gure gauzape kontetoguz, alkarraz elkarrezketatzogu,
eske txarto erongo bagine, benetan zabiz elitzake ongo, eta hori holan da. Eta eske ezin da disimulau, nino behintzat ezin da disimulau, eta hitzipe seguru ez ez. Superimportantzia lagunek izeti, ondo eruti, eta alkarrentzako onena nahi izeti. Benetan zabiz da entretenimentotik elkarrizketak eitxoguz. Humore puntu dauke, baina, humori beba da bai, baina egizea bebai, gauza serixo patatoguz batzutan, ze baukeu edo alegintzera konpromiso bat eukitzen gizarteko gauzakin, eta batzutan ikusten mugu berban bidala, bastakit aurrekun adibes palestinei buruz, bainigu berba, eta ikusten mugu feminismoa buruzen bidala, bai, alegintzera balore batzuk eukitzen hor. Baina, badana gure estilora, batzuk esatozkue papela itxosue, ez dugu papela itxen. Ni benetan zabizen ikusten osuen modukuna, ze ez dut, nireko harrian dolakuna, da hitzi golaku da. Orduan, eske, hainbeste orduan nipentzat ezin dizela, ezin dela ditzen lau. Atzegintzega eitzen, benetan zabiza datorren horrek bere parte diferente bat erakusten. Adibidez, ikusten mugu pertsona bat, bai, basala azuk esasuna ikusten mugu pertsona bat superala ixe dela, beti barrezka, beti ez dakitzen, igual atakotzu bai tema serixon bat, eta ikusten mugu, ez dakit, adibidez, spoiler ringotzen, Jon Maia dator, Bixerre Grabeta, nino ez dortengo, denpora baten, baina, nahi ikusi bai Jon Maia beste registro baten, ez dana bertzolaritza, ez dana etorkinen semizeti buruz berretan, horri buruz behingo gule berba bai, baina, ikusiko gube bai, jolas batzuk eitzen, beste registro baten, eta hori guai da, gutzako, hori nahi izetu guatatik. Ja, behitxu, benetan zabizen, euskalkixen berbaitxi, izezan naturalki sortu zen erabaki bat. Ni sartu nintzen gaztean, eta ni galdetu ineban, zuek batuan enbiot, markinarrez enbiot, eta esaztien malen, didan registrun markinarrez egin, ze geixa konektauko zu, gentiaz. Eta azinitzen didan markinarrez. Eta orduan beretan zabizen be jarraitzu nuen markinarrez. Eta gero egixe da telebizioen erreportari hori beste registro da dela eta horrek eskatzen da bela batua. Eta horre iot batua eta gero beste non oso iot hori benetan zabizen markinar. Eta egixea jentik inoz esan izestela, jo malen, batua superrara zago. Ja, markinarrez berbetan ezautzen hauen atzako ulertu neike, raro izelikela, baina jo, niri bintxantzate euskeriaz bejolazten bidala pixkat eta jakinen bidala, bai, markinarra nada, markinarrez eitxoen batzutan, baina batua behin neike, eta euskera anak politxe diz, biguz eta onargarri xe diz. Supererantzunan hau beti. Da aziratik da grupe askotan ezkein kixen zelan zen, aziran barriako jentik jarraitzen egin duzen akordetana egin dule kontu barri bat sortu genuen Instagramen. Benetan zabizan, kontu horrek babesa zeuken gazte erratixana, etebena beti ukiuk babesa bai, baina gure kontu zan. Eta hori aziran ginen berren jarraitzaio, akordetan ez zebez. Eta gero kriston arreri uki genuen. Beti gauz eskertute, entzulik oso aktibu di, beti kalin esatozkue pilo bat, idaztozkue, eske ez dauku binuko kejaik. Arreri beti zen da oso, ez dugu sekulo ixe polemika ipeuki, eta uki segun eta besti zenola barre igu eta gaurra segidu eta listo. Errixen beti gerri ziot, baina eske errixen markinen 5.000 pertsona biziga, eta danok ezautzea beti danik. Orduan, bai, hasieran jentik komentea azten, da ontxebe jasotu itxuaz komentarixuk eta beti di gainera superpositibuk. Orduan, errixan aldetik beti izanik superrondo. Eta inoz, aitzik eta nik txistik eitxeu ze bixo batera urteta garenin juerga, igual beste herri bat hau, hor bai izeten da, barregarri xegoeri batzutan, ze bakarrik urten dakun, bakotxa beran airera, jentik rekonozitze gaitxu, baina bixo batera urten dakun, pio bat entzuletorteakuz da hori. Guai egoten da, argazki sekata batzutan, eurekin berretan egon, gu beti super eskertute. Bai, eta jaixetan erreportari modu nibiltzi oso guai da. Ikustozu jaixe beste ikuspuntu batetik. Genti da superrondo pasetan, euren airera, kuadrillaz, oso ondo, euforixa gorenin, eta zuza biherrin, baina eske atzenin kontakisa bitxatzu bai. Eta sartu itxeza esentzisa hortan, eta zeuke jaikiro hori bizitzen dozu, oso guai da, jaixean biherra itxik.
Egisa nik suertiuk izotela beti, sekul etxate pasagolan ezer grabeik edo, baina momentu daz, nik trago bota izestie, kalibotxo jauziate hemen zier, bueno, gauzak izan izestiez, bakigu erreportaritan eski izetik suposatzen dabela komentarixo sexista jasoko zuzela seguru. Orokorri niri asko mozte, horre bier horrek. Osa, ez dakit, benetan zabiz izen da, holan, nahi barik sortuteko produktu bat, bai pentsau gendu zen gauzak eta, baina pixkatzen ditzot batzutan kasualidadi mogun izala. Edo, ez dakit, ez ginen hasi pentsetan arrakastira, bai, oza, beti nahi zuen ondo bierra, baina ez ginen hasi pentsetan ze gauza ingo gu jarraitzai lortzeko instan, ez dakit, beti zatogu naturalidadi. Eta gero euskeraz gauzak egitxea importantzi bototzeu euskeraz behileik ez, eta itxen di gauza guaixek eta badaz gero eta gehiago. Lehen esatezan jo, eske euskeraz ez da produktuik, beti kanpora jo bigu, bueno, gero eta gehiago daz, eta gero eta gehiago bidi, baina nitzako garrantzitsu da, emoti importantzixu bai, bertoko gauzei. Ba, behitxo, edozein produktu euskeraz eitzen dana eta balixo bat sortu nahi da bena edo zuzer egun nahi zenak izartiai, jabada zuzer. Benetan zabizen, ez dakite kulturan edo podcast gintzan aten bat zabaldu da ben, zabaldu badauko poste gabintzet, guri bezabalduz esko esatik, eta superpositibu bintxantzate pilo bat produktu eta pilo bat olako saio itxi. Ino zentzuot, jo, eske hainbeste podcast ja, eske larrei daz, eske ja ez dakigu zerrentzun, ez, oza, niri bintxantzate kontenidu egon lehikelak pilo bat, eta da nahi guzteako gure aizi aldixen gauzak entzutia, inok ez dutzen lekuk entzen inori, egon deixezela produktuk eta saio 50.000 edo gehiago, eta eukiko guz aukeratzeko eta konsumitzeko eta listo, bada leku danantzako. Jo, ba, elkarrezketa diferente asko ukizeitzuaz, batzuk beti humoretik, beste batzuk zerixu hauek, markau izena be perfil bixetako elkarrizketak. Beti izatugu, baina Itziber Garmendia bat etorten da benetan zabizak, gutzako beti izen dela jainku, beti pastogu oso ondo eta beti marketan dau. Baina akordetan da, beste elkarrizketa dat bebai, negarrez amaitxune bana, baina, klaro, kamaran hori berez izan agertu eta tarteka retokau, eta, bueno, bakizu hori izlandoien, Mikel Zabalzan izeko eginotzen elkarrizketa bat, 11 entzuteko saiorako, baten, eta igual nik izango neuke hori izen dela nire gogorrena, 20 markauna bena. Ba, behitxu, igual benetan zabizen bakarrik neuen momentun, ni pentsuot baira hitzeketanik beti jaso izegula elkarrengatik babes hori ez. Eta beti moten dugu babesa da, gaur egun haintzi algun eukitxi da urri berez edanako laguntzen dugu. Eta gainera bisok beti pentsutogu alkarri bisok batera gauzenin doble motogule. Baina egitxe da, gero bakotxa benan bola be, suposatzogu topeto gule geure leku. Eta niri asko emoniz ez bai neu bakarrik jun eta neu bakarrik ikusi, noraino emoneiken, noraino sentiuneiken. Gero egitxe da bai, benetan zabizen erregistrotik urtetan hazen momentun, adibidez 11 entzuteko egonitzen superaktualidade zen isun, horbe deskubritzozu beste norberan faseta bat. Eta niri guzteate ez alde bixen, guzteate egotik jaja eta barre batzuk, eta ez dut katxonteu da elkarrezketa, bueno, divertiduk egin geuz, baina bebai guzteate alde zerixo hori, eski bizitzi besta dana jaja. Eta batzutan toketan da elkarrezketa gogorrak eitxi, gauza zerixuk entzuti, eta horbe toketate. Zer gero egisa bebai sensiblina oso. Eta elkarrezketa bakotxin niri kostau itxaten batzutan hori posturioi mantentzi, eta ez dakit noraino mantendu bidan be, ez? Igual batzutan guai da, bai, kasetarixen guzti jo negarrez azte zarela, o ingerritxatzu lehar peixen, baina bai, emotoz talde horrepen. Erixe da, betianik positibo ikizotena dela, sekulu ez dutela ez kendu beti zagotela, bueno, dana probo baina bai, erixe da, la zuzer entretenimentuz. Horrek beti behitxuz ezte asko. Eta jarraitzek esaten ligoteoko programan bat, holan Euskal Herrixen, nik ikustotela. Ez dakit noin, ez dakit noz, baina nik ikustotela. Eta dozein kasutan aurkeztuko neukela. Hor gatzen.
asko itxoste, Maria Blanco pe bai. Jente asko da, Ander Malbadi, hori be, pareguri motostea. Ez dakit. Beitxo, esango zuet, zein alegindu garen, eta ez dugu lortu ondino. Bueno, bi pertsona alegindu ga pilo bat, demoraldi honetan ez dugu lortu, bat hasieratik itziarritu nio, mesedez, etorri. Ez que, ez dakigu jaslan eskatu, dakigu okupote duela, baina, bueno, beti alegintzega. Eta aurtengo demoraldi zen alegindu ga, zeba dakigu Euskal Herri xentzaio bat aurkezten duela, ane igartu buru ez. Ane, etorri.